Alde erantziz. Ring, ring, hello! Ring, ring, hello! Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Bueno, Amets, beste aste bat hemen, zer modu zabiltza? Hemen gaude, oso pozik. Jaso Oso ditugu galdera pila bat, ean ere ja solte nola den, eta horrela bakitu ja solte kartzia. Inbardu galdetu Instagramen edo, zare sozial digitaletan ia zer Zein galdera uste dut bat naizela? ia. Zein uste dut naizela, Laura Eskanez? Bueno, holako galdera egiten dizkiate noiz baika asmatzen ditut, bai, baliteke. Bueno, puede ser. Zer modu zijoa, zer modu azkeneko bi asteak? Ze energia nabitu zenun astia eta geroko denbora honetan? Oain pixkat geldotasunerako behar dut. Bai, behar duzu, Bai, barrura begirako. hainbeste tartetxo mugimendu eta aktibitate eta gero, bai, sentitzen dut gelditu egin behar duela, Vale, eta utzi ados, pixkat Ados. errezeptikotasuna Vale. nire gorputza ardezan. Ez, zabiltza pisak ematen, ez? Bueno, Obviamente. apika. Bueno, aizu gauza bat, bueno, entzulek igual agian ez dute antzemango, baina esan behar dakau ez gaudela betiko lekuan. Ez gaudela guk naiz deluxe deitzen digun leku horretan, baizik eta Bai. gaur gaude naizeko estudioetan. Bai. Ez? Bueno, okupatuaz egon, saio berria eta igual ondikan ez digute hanbesteko errespetua, naizen da orduan, bueno, togauz egun, hona etortzea. Ez dago gaizkileku hau, ez? Ez, gustatzen zaigu. Bai, soinualetik amaitare bikain, eta lekuare bai zoragarria. Bai, Ez? Hola, bestean- modernitua, hola, kolores calientes, ez? Bai. Goxoak. Bai, ondo dago lekua. Pilotito gorria daukagu. Pilotito gorria, gara batzen. Bai, ikustena. Ondo, ni pozin ator, azkenengo bihaztek aztoratu xamar, betiko lez, esan, enuke nahi esan baina, betiko lez. eta, bueno, gaurko saira pozik eta gustora nator. Alere, baina gaitzen dut, nik ere energia lasai horretarako bidea hasia naizela egiten. Ederki ba. Apurka. Poliki. Bai. Sartuko du gaurko lehenengo Venga, bestia eta goazen. emango jo saioari. Ba. Cierra la puerta, que no me vean. Hoy lo de afuera no me interesa. Lasaitasunean, isiltasunean, andere misteriotsu batek begiratzen zaitu. Urazal misteriotsu bat dira bere begiak eta barnera begiratuz gero, izarren eta ilargiaren misterioak antzeman ditzakezu. Bere atzean, oian fin batek estaltzen du barne mundurako bidea. Zuk, bidaiari, uste duzu ez duzula baimenik sartzeko eta bertan zer dagoen zure begiez ikusteko. Andereak ez dizu sartzerik galarazten. Kontua da, ez dakizula nola, ezin baita arrazionaltasunetik inkontzientearen mundu irrazionala ulertu. Hoy quiero bajar del mundo. Hoy quiero bajar del mundo. Hoy quiero bajar del mundo. Hoy quiero explotar, reinventarme y bajar. Bueno, uste sarreratxo honekin eman digula sarrera gaurko gure protagonistari, Bai. ez? Amandre Gorena ditu diogu, amets. Igual hau, azaldu behar diegu entzuleei. Amandre Gorena deitzea erabaki dugu, hola iruditu zaigulako. Gazteleraz berez izango litzateke suma sacerdotisa, eta ingelesez... Ze gustatzen hori. Ez, ingelesez high priestess, eta Hori gehiago baina. exotikoagoa iruditzen zaigu. Nire papisa gustatzen zaitu. Ba, nahi bate La gustatzen. papisa. Bai, Eta ja, ama santua gorroto dut. Ama santua. Wow, hori da, como palabras mayores. Ez zait gustatzen. Ama santua. Orduan, Bai. Amandrek esan nahi du sacerdotisa? Ez, bino, euskerazko hitz bat da, eta gustatzen Bai, zitzaigun. bai. Orduan, Amandre Bai. Gorena gelditu zaio. Oso ondo. Eta, ez, bueno, beti egiten dugu moduan, igual ingo dugu, como desibatu, zer da ikusten duguna Amandre Gorenaren bueltan. Amandre Gorenan ikusi dezakegu lehenengo irudi nahiko lasai bat, kolore urdina, kolore hotzak edo asoziatzen ditugunak pixkatez, gau garaiarekin nolabait esateko, eta andre bat ikusten dugu eserita irudiaren erdian, bi zutabe ditula, alde batean beltza eta bestean txuria, bueltatuko gara honetara, eta bien erdian, sarrerako testutxoan ikusi dugun bezala, oial bat dugu. Eta oial honek, ez du guztiz estaltzen, ikusi dezakegu zirrikituetatik atzean itsaso bat dagoela. Nik, barkatu amets, baina nik harta ikusten unean, aldiro konturatzen nintzen, enitzen konturatzen atzekoa oial bat zela.
Osa, uste nuen pareta bat zela. Aha. Eta batean, ostra, behin hitz egiten esan zuen ez noial bada, horren atzean dago ikusi barreko guztia. Ez hau da superinteresante batez ere, ikuslak ez diren baizik eta entzule entzatez, konturatzea hori atzean badula beste mundu bat, eta nolako da mundu hori. Bueno, gero jungo gara simbolikora, ez? Oihalaren atzean ikusi dezakegu itsasoa dagoela, ura tarotean emozioekin lotuta dago, eta orduan hemen zaindari edo, bai, atezen ez dut esan naiz, pixkat bortitza da, bino Andre bat dugu, Andre mistiko bat, ilargiaren 3 faseak dituenak koro batean, hilberria, hilbetea eta hilbera, bueno, hilberria zarkatu, hilgora, hilbera, hilgora, hilbetea, hilberria, Jesus, hilberria falta zaigu. Hilberria falta zaigu. Hoi da. Bueno, berdin da, ez esan dudan? Bueno, 3 fase. Hoi da, 3 faseak, gora, osorik eta bera, utzik ez dago. Bai. Eta ikusi dezakegu ilargia ere duela oinetan, ikusi dezakegu eskuan paper bat duela, ezagutzaren paper bat, tarot hitzarekin joku bat egiten duena, eta ikusi dezakegu ere gurutze bat bere bularrean. Orduan, geldotasuna, lasaitasuna, eta rezeptibotasuna adierazten digu pixkat bere aurpegiak, misterioa ere, ez dugu bere aurpegiaren atzean esanerik harrapatzen, ez? Hor zalantzati ikusi, egon daiteke ikusten duenak. Eta gero Granadak ere ditu Oihalean bere esanai simbolika dut, baina enaiz gogoratzen zertzen egia esan. Granada zegoxoa, Eta ikusten duguna, hori da, ezagitzea zer gaitu nahizun. Bai, bueno, karo, gero karta horrean izan ezkeo, konturatuko gea, ditulain bat simbolo guk ulertu ditzakegunako da, mendebalean oso ezaguna dianak. Dela gurutzea, ez, gero baitare, oso dikotomiko dago plantatuak karta, baina baitare esate karta honen atzean, dagola histori bat, hau da, ez, emakume, hemen agertzen zegoen emakume hau, omen dago oinarrituta bere garaian emakume papa bat jartzen saiatu zirelako 14. mendean elizan. Eta bueno, esaten da berez, tarota sortu zenean edo hau badela horri referentzia egiten zion karta bat, ez? Nolaite bai usten zen, momentu batean Eliza, bueno, oso patriarkala zela konturatu ziren, ez orain dela 10 urte, ez orain dela berreta baizik eta jaun dela 700 urte, eta mugimendua sortu zen emakume papa bat jartzeko, eta emakumea nolaite feminizatzeko. Emakume ez, Eliza. Gau, zegertau zen, Elizak akabatu zula mugimendu honekin, obviamente, eta dotaz aparte, saiatu zen estrategikoki, Ama Bergina goratzen, kesatasunak intzuna izan zen, Ama Berginaren figura lehen mailara ekarri, porque jendeak usten zuen oso gizonezkoa zela guztia, ez? Eta orduan, hortikan aurrera hasten diagartzen baitera Ama Bergina eta guzti hori. Fuerte, muy fuerte, es más, deitzen zaio, la Santa Madre Iglesia, hau da, eta hau, ez dut Munillak esan zuen, hau da, gideirik hankampo ginen. Munillak esan zuen uste, hau da, inventada total bat edo, bueno, elizizon batek esan zuen, bueno, ez egon, perda, esan zuen, Eliza, femeninoa zela artikuloz, hortaz, bazela kasi feminista. Inclusiva. A ver, señor, o sea, ¿en qué momento? Bueno, a ver, mundu horretan es como que todo cuadra. Eta, bueno, hori, beste gabe, ni joan esatera, kartaren atzean baduela inba simbolo ezagutu ditzakegunak eta historikoki ere bairaikiak izan dienez, badituzte emate referentzi baitare kabalari, kristautasunari, baitare Egiptoko erligioi eta bar luzeak. Hori izan nahi nun. Ederkin. Baiet. Eta simbolikoki, zer gehiago esan zenuke? Uste esan dezula, zu, baina pausaldia, geldialdia ez, badukara parte bat nola baite hausnarketara eramaten zaituna ez, osea, karta ulotzen da batez ere igual pasibotasunarekin, baina ez pasibotasun geldi batekin, hau da ez gauzetan, ez soi geldi gaitatzerakin, baizik eta pasibotasun aktibo batekin, oksimoron bat itxura hartu baduanek ere, nesan nahi da, gelitzen zanean gauzak hausnartzeko arte hartu dezakezula, ez? Bai, hemen niretzako kontua da aurreko saioan ingen una zenez, aztia deskribatu, eta gogoratu hau ere ipuin bat bezala kontatu daitekela, eroa sartzen da munduan, eta batean ekintza ezagutzen du ez, eta sorkuntza, eta existitzen ezenetik zerbait sortzen da, eta mugimendua, eta egin, eta ezaki zer, eta justo datorkigu Amandre Gorena horrekin kontrastean, ez? Eta Amandre Gorena orduan izango litzateke geldotasuna, errezeptibidadea, intuizioa, da ezer egin gabe, edo begiekin ikusi gabe ikusten duen figura bat, ez? Sentitzen duena, lotura, metafora batekin baldin badaiteke, izango litzateke Alicia, nola da euskeraz? Alicia... Bere munduan.
Lurralde miresgarrian, noski, oraintxe gogoratu naiz. Vale. Alizia lurralde miresgarrian, izango litzateke honen metafora, ez? Amandre Gorenaren mundua da, mezu oso simboliko inkonstientearen mezuekin zerikusia duena, berez ez, beko lurrazpiko munduan mugitzen diren ideia guzti ez, oraindikan ordenatu gabe eta ulertu ez egun ideia hoien mundua da, eta berak badaki hor zer dagoen, baina guk ez dugu oso ondo ulertzen oraindik ez, bidearen hasieran ez gaude prest hori ulertzeko, horrengatik oiala hor tartean. Trakatan, granada batzukin. Granadek, zer esan nahi duten, ekarriko dut. Topatu gordo esanea. Granada esnearekin dago supergoxoa. Supergoxoa egiten, oso goxoa. Bai, gainaola, bai, freskura horrekin da ez, udako zeak naia goxago. Nik aztiarekin esan dezunarekin lotuta, bai esaten da Amandre Gorenaren sakontasunik gabe aztiaren mezu hautsi dago, lau da, goatzen bali mazate, aurreko saioan edo aurreko talen ikusi genuen, aztiak batzetula elementu guztiak ez, txispazo horretatik abiatzeko, eta zan como eroazen jauzia aurrea ez, aztia da, erramenta dituzu, eskura dituzu, erramenta gauzak egin alizateko, baina karo, izan daiteke akzio bat, erabat, como ez, utxala. Eta honek ematen diona, hain zuzen, sakontasuna. Bai. Ez, osea, behar dia. Karo, nahi honek ematen diona planteatzera, eta justu horrekoan baitare saioa prestatzen, itzetenon ginen nola, kartak dauden planteatuta dikotomikoki ez, daude planteatuta binaka ez, batak bestearen beharra duka energia hori osatzeko ez. Eta aipatzen zenean nola, Aztia eta Amandre Gorena, badian nola energia abstraktuagoak eta hurrengo biak diaskoze energia terrenalagoak edo lurtarragoak, ez? Osea, lezu hau esplikatu apur bat? Hau aurrekoan pixkat aurreratu genuen, ez? Bino, hemen ikusten duguna da, tarotean batekoak esan nahi duna da pixkat potentzialitatea batean energia bat edo zer bihurtu daitekena eta dena da posible. Eta bigarrenak ja direzen diguna da dualitatea. Orain daukagu, ikusten ditugu bizutabeak, bat beltza eta txuria da, maskulinoa eta femeninoa, yinga eta yanga. Guk, lehenguan... Heroida, zera... Zero izango... Heroida, zera Harry Pottereko txapela. Atxagonaz bila. Bai, gero. Oain. Orduan, guk maskulino eta femenino erabiltzea erabaki dugu. Zergatik, batzuk erabiltzen dute, energia errezeptiboa, energia ekintzailea, guretzako hemen garrantzitsua da ulertzea maskulino eta femenino deitzen diegula, kulturalki oraindik esan nahi hori dutelako. Eta gustatu ala ez, eta berez naiz eta beste mundu mota batean bizi nahi izan, eta berez gauza beste modu batean ikusi nahi izan, oraindik horrela irakurtzen ditugu gauza hauek. Orduan, horren ardura hartu nahi dugu, eta Jack Halberstamek oso ongi esan zuen bezala, hau ez badugu izendatzen maskulino eta femenino bezala pasako zaizkigu gertatzen diren botere harreman pila bat eta kaka pila bat. Orduan, gure autua da maskulino eta femenino hitzak ez alde batera uztea eta ulertzea maskulino eta femenino hitz horiek ere aurrekoan esan genuen bezala izan daitezkela bai gizon izendatu batek edo emakume izendatu batek. Ez daude personifikatuak energia horiek baizik eta diela, elementuak persona guztik izan ditzaketenak, baina ez horiek batzuk ez adibidez maskulinoak gizonek. Hori da, adibidez. Zeratzera karreta. Bai, eta hola, eta de hecho dago erekita, zera, eta arota. Osea, goaz maskulino, femenino, ez, osea, horta hori ikusi dugu saio ere bai. Horrekin ez da esan nahi, ez da guarri dagozkionikan persona mota bati besteri bezik eta energia horien bueltan mugitzen dara. Eta baitare kontun izan, beti gongo diala historia ez harta gukere ingoitugula saiakerak transformatzeko daukaten genero kutsu guzti hau. Baina baitare datozela historikoki leku batzuetik eta horiek transitatzea beharrezko izango dugula topatzeko daukaten esanei benetakoa gukalere, eta ez apustu bat ingo dugu aldatzeko gauza horiek eta baitare esaneak zabaltzeko, eta ez sakontasun are sakonagoa topatzeko. Sakonagoa. Eta kontuan izan da ere, tarotak berak ere uste dut maskulinitateen eta feminitateen hausnarketa interesgarri bat iten dula. Esan genuen bezala, eroak ez du ez maskulinitasunez femeninotasunik, eta ikusiko dugu zer gertatzen den, ez, honekin guztiakin. Dagor liburu bat, brujeria kontra kultura gehi, gomendio totala, bai. Eta ostra, nahi honek, osea, tarotak ematen dira pentsatzera, bueno, karo, hau da, 20. mende hasierako arraider bat irakurtzen gabiltza Marsellako tarota irakurtzen, baina, karo, osea, uste deguna, baina bastante gutxiago dakigula historian zehar egon dien mugimendu transfeministen, gaur egun transfeminista bezala ulertuko liakenak, etzienak momentu hortan, baina ez mugimendu disidenteak historian zehar egon diela izugarri pilat. Behin ingo dugu, espeziala diburuaren ingurukoa. Lotuko dugu nahi dugun kartakin. Bai. Nahi dugun kartakin. Ados, datxegit. Jazta, hola ingo dugu. Oraingoz, Amandre Gorenakin laburpena izango litzateko duan, lasaitasuna, sorpresarik eza.
Osea, justu gaur nik ez daukaten energia. Behar duzuna, horrenatik itzen gogu. Ni behar dut energia. Vale, urrengo este sartuko dugu eta jagoaz urrengo partera. That's full up like a landfill, a job that slowly kills you, bruises that won't heal. You look so tired and happy. Bring down the government. Bale, dakizuenez, orain egiten dugu partetxoa dela karta ekarri gure bizitzara. Bai. Venga, bakar ezagun. Honekin esan nahi duana da, lehenengo, hau bai dela niretzako tarotaren inguruko karta. Osea, hau da, tarotista batek sentitu nahi duena, edo tarota erabiltzen duen pertsona batek sentitu nahi duena karta botatzen. Hau da, karta bota eta sentitu, konektatu bapatian, ez? Ez egin gabe, hoi da. Ikusten dut bapatian, naiz Amandre Gorena, eta ulertzen dut dena, eta ikusi dezaket, ez, egoera bapatian. Sentitu dezaket. Erantzun guztia ditut. Dakitze pasako zen zuri, eta zuri denei. Bai, gero ez da hola. Osea, gero da super frustrantea. Bino oso lotuta dago intuiziarekin, claro. Lotuta dago, eta lotuta dago tarotak berak daukan esan nahi guztiarekin, claro. Ez? Bai. Gero beste maila batean, gure bizitzan uste dut ere oso interesgarria dela, hain zuzen ere, energia honi askotan kosta iten zaigulako hau sentitzea uste dut. Abiltzalako gizarte ultraproduktibo batean, demo guztian mugitu, egin, ekintza. Eta fijatzen bat imazea gaina, osea, gaur egun, barkatu, osea, parentesi txiki bat, baina gaur egun, zerbait bagea guk egiten deguna da. Ez da egiten ez deguna, osea, ni ez naiz persona siesta zale bat, persona, osea, naiz justo kontrakoa. Eta da justo hori hortik amaloratzen galako, ez? Ekintzaren, ekintzaren basati hartasun baten gaudu sartu da, cosa lokísima. Bai. Eta ez sentitzeko nun nagon, gustora nagon, enagon gustora, hausnartzeko, eta denbora emateko uste dut ere, batzutan ez, denbo guztian egotea ekintzaren funtzioan, ekintzari zentzua kendu posible dio. Eta honek ematen diguna da, gelditzeko beharra eta jasotzeko beharra. Ez horremeste guk eman eta kanpora egon, baizik eta kanpokoa ulertu eta kanpokoa ez, kanpokoa gu blai gaitzan utzi. Ni era bat ados nagoz pekin hauentxe. Ya está. Eta, ya está, punto. Hasta aquí puedo leer. Baina, entzun, niri ekintzaren kontuarekin gertatzen zait, ados nagoz esan dezunarekin, da biziga ekintzan, eta nahi dut lasai tapakean bizi, ez? Ansiedade alde batera utzi, ez? Insomnio alde batera utzi, eta lasai bizi. Eta geldikion. Kau, nik batzen ez adibidez, 22 urtekin ukin nula krisalditxo bat esan nun, venga, hasi batza joga egiten. Eta zure arnasarekin konektatu. Saio bat ajun nintzen eta pirau nintzen hasiadakin. Osea, ezin nun. Zan imposibilidade fisiko bat, en plan de, ez eta aguantatzen hau. Osea, tortura atiten ez guzti hau. Karo, ikasi behar da apurka geldik egoten. Karo, ezin dezue, gaurko saio marabilloso hau entzun, eta baten esan, a ber, Karis, venga, bihar ez dut ezerringo, quieto. Osea, hilingo zea. Edo indezakezu. A ber, nik ez dut egin. Osea, ego egingo bihar. Kontako ez dut ez baratzen. Bada, punto, osea, ulerta izuzen esan, eta egia da ezin dugula gure burua behartu guretzako mingarria den tokitara juten. Eta hor badago adibidez, tipa bat nire asko gustatzen zela Instagramen jarraitzen dudala, jasantzitula, bortxatu izan zela bere lehengusuagatik txikia zenean, eta esaten zuen behantzako momentu oso isila geldoak traumatikoa, osea, trauma batekin bizi dela, ez gaudela, ez denek ez daukagula zea perfektu bat, bizitza perfektu bat, bizi gen gizartean, ez gaudela mendian, denbora libre pila batekin, lasaitasunakin, ez dugu soldata baten presioa izatearen eztamarekin, eta bar guzti horrekin, orduan batzutan ez da erresa. Bino bai da egia ere, askotan ies egiten dugula honetaz, eta igual beste karta batzutan sakondu dezakegu honekin, Bino, uste dut desberdina dela, eta uste dut ez emozio guztiak eta hauek sentitzea eta hauetan ez eroso egotea desberdina dela, eta batzutan deserosotasun horren gatik ies egiten dugu gauza batzutaz.
Eta Nik ados esan duzun guztiarekin, baina esaten detenean geldik geratzea ezinezko egiten zetela da, ez nago ohitua ez da ezia geldotasunean, ez den nire burua definitu hortikan, eta orduan, bapatean orain hori kolpean egiteak, min ematen dien zerbait hau da, de repente, tortzazkit, pensamentu, pues hori azkarrak, obsesiboak, huts sentitze oso fuerte bat, Karo, dala, batean droga kentzea bezala, ez? Nik ezagat esperientzia, baina, monoaren efektuko idea, batean, pum, gorputzean mina, ezin egun pila bat, askotan mono desberdina bez. Diot, ekintzaren kontua baitare bihurtu daitekela, komo ze droga atontatzaile batean. Hau da, egin, eta ez egon, ez? Eta hau da, apur bat, nik usten dut gaur egun nahiko gaitz bihurtu dela hori, ez? Bai, erabat. Eta punto, eta onarte, da kantak. Ya está. Eta punto. Baina, bai da, tripetatik ateatzen baldin bazaizu edo, gogoa baldin badakazu, esan behar beste toki batetik ateatzen baldin bazaizu, egun oso bat siesta egiten botatzeko, bai. Gero kudeatuko zure, gero kudeatuko zu, binoin. Oso, no. Eta, bueno, mehen girkan beste tema bat, nabilena oen txertan hartzen, dela, bale, esan dezu, ez epairita sentimendu hori eta guztia bizatea. Bai, ados. Osea, niretzako, eta lanketa bada, eta egin behar da, bine da, egoten jakitea, une horotan, eta jasotzen jakitea, ez? Ingurua eta gertatzen ari zaizuna, eta horrekin erabiliko dut itza, bai, konektatzea, ez? Nola baita esateko. Eta hoi sentitzea. Bueno, inguru mariontan. Bai, gaur, lehen aldiz, alderantzi zen, hainbat personita ekarri ditugu. Bai. Bueno, ekarri ez, etorri india. Batein ditugu lalotut ekarri. Etorrarazki egitegu. Etorrarazki ditugu, eta eskertzen dugu pila bat. Bai, jo. Bueno, pixkate haiei ongi etorri egiteko, ingo izegutzea bestitxo batekin, eta bueno, mai jarretuko dugu saioarekin. Ederki. De observarte
nonbait irakurri diegu honakoa esaten. Ez da egon emanaldirik ez duguna improvisatu. Jendea ez da konturatzen, baina zuzenekoetan improvisatzen dugu. Paperak galtzea gertatu izan zaigu adibidez. Eta emanaldian galdu ditugula esaten dugu. Baina jendeak ez daki egia den, ala ez. Nolabait, guri ere antzera gertatzen zaigu alderantzi zen. Zer egongote gidoian idatzia, zer buruak aura apatean ekarria, zer egia, bizipena eta zer fikzioa. Bizipenetik eta fikziotik edaten dugu. Interesatzen eta guruzatzen zaizkien kontuak zuekin elkarbanatzeko. Behin, iraultza txikiak pentsatzen eta pizten aritu ginen batean, txosnako barraren atzetik entzun genituen. Gure lehenaldia izan zen. Badakizue hitzak laban eta luma bat ala bestea eta biak batera hiltzatzen zaizkizuenean, alakoxa izan zen. Barre eta negar marabilloso izan zen. Gauzak 11 eratan esan daitezke, baina poesiak badu bakoitzaren murruak igatu eta norbere kartografietako uerretara igaratzeko gaitasuna. Gauzak esateko haien modua poesia da. Gaur gurekin, alderantziz, mejillon tigrea. Tigre mejillon. Ezakit, bai, entzuten zaitez. Bai. Bai. Bueno, kaixo, ongi etorriak. Eskerrik asko. Zer Eskerrik zabete? asko. Ondo, oso Bai. gustora entzuten bai. Bai, Ze- egia esan bai. Joze, bai. Ze aldartekin, dakazute Amandre Gorenaren energia gaur, Bai, ez? Esango nuke gaudela bastante Amandre Gorena. Bai. Etorri gara esaten, ginela pixkat nekata, baina neke ona. Osa, pixkat esan duzuen lasaitasun hori. Esan Aizu, duzu, bai. esan duzu gauza bat dela neke mozkorra, bezala, ez edo borratxera Bai. sentsazio hori. Bai. Eta da super identifikagarria. Nik horri deitzen du baita ere gorputz egosia. Da, neke bat, zeinak egiten dizun como gorputza egosi guztiz, eta bai. zauden como erdi, baizu como la, osea, pixat, osea, eskerrik asko tortzeatik honea. Ai, Bai, zuei. benetan. zuei gonbidatu. Eta- Bakarrik intro horrekin jazta. Ja, Gaitezke, bai, ja. bai, ez dago fikziorik horre, benetan. Bai. Izan zen oso polita. oso guaia, gaina justo txanda bat iten eginen. Bai. Eta... Bai. Azineten barran hor. Bai, fondoan. bai, fondoan. Eta, hola, Zuei, bai, oso bai. Oso bai ontzen. Bai, eta oso pozik, bai. Nik galdera trascendenta bat okurritu zait. Ai, bota. Amandre Gorena kalkula dango du? Bai. Neus Bai. behar dula, ez? Bai. Bazian behin, bai. Fijo, Vale. fijo, Igual da fijo. patxarra eta noitako bat, eh? Osa, ez igual kubatean ibiltzena, sino patxarra ez petakita. Licor de Granada edo. Licor de Granada. Karo, txupito. Ostra, tipo, bai, tipo, patxaran egiten den bezala, baina zera bili berria. Zagite existitzen den. Basmatu behar dugu orduan. Fijo. Fijo baiet. Bazegon olako etzen likorea, zen tipo pitxi mierda horiek botatzen izkiozuna kalkolari. En plan, dalsi gorria. Bai, Eh? en plan kiwi, petxe kiwi, pues Granada. Bazegon bat. Bazegon. Bazegon gorria, Bai. claro, grana, bai, Bai, sin duda. Ez dakit zertaz izaz. Granadina. Granadina. Granadina, eta zian ribes de colores. O sea, ribes pi jarriko Baina baina... zuten alkola. Ez, baina botatzen kolore ziren baten alkolari. Claro, Claro. egiten zuen mixa. Vale, horrengatik agaldu naiz. Ez da nasantua. Vale. Bueno. Bai. Ez barkatu zen. Ez, esan behar nulan, ustez, eske neke mozkorra izan behar du batzutan. Ja, pegatzen dira Amandre Gorenari jutea, mitiko begiako laitxita, zadanean Bai. nekatuta Bai. bere Granadinako parekin. Eta horrengatik konektatzen duzu horren. De hecho, igual kartanetan zegoen resaka, zaitare. O sea, las profundidades de la resaka, Guau. zaizet, egon daiteke hor zerbait, Bai, horietan. kontemplazia, eta gero, baude, ezakit gertan zaizen, bizitzan egun batzuk diela horrela. En plan, Bai. pum, Bai. eta zaude superkonektatuta, Bai. eta emozionatzen zea errex, Buah. zaude pozik, zaude hor, ulertzen duzu dena. Total. Bai, eta nire ustez, eukibar duzu, hola egoteko begirada pixka lauso. Bai, Claro, resakak aldizu lagundu, batzutan. Batzutan ez, zero. Baina nik uste dut batzutan, honetaz hitz egin dugu. bai, gauzak baloratzeko egunak. Bai, dira. eukibar duzu begirada pixkat lauso eta receptibo. Bai, bera hola dago beti Bai, ez. bai. Bai, bera denbora guztian, Ja. non stop 24/7, bai. Da, igual gehiagizko. Ja, Bai, hori bai, esan bai. behar. En plan, Amandre, maiti. Amandre, saca chupito, venga. Bueno, Hori gertatu daiteke. Ui, ezakit egin dudan. lasai. Entzuten zaizu, eh? Bai? perfectamente. Seguro? Bai, seguro. ondo, bai. Bueno, a ver, aizu gauza bat, galdera bat, igual ja, ez? Bai, hasi dugu. Alderantziz Bota. izatea. Zer? Aninoa, bai, barkatu. Zue zer eman dagazue, tarotarekin?
Bueno, a ber, kontua da, jakin nahi dugu. Kartak zuren buruari bota izan dizkiozue. Bai. Bai, pila Vale, bat. ya está, ni pozik. Bukatu dugu. Alago. De hecho, A ber, aspaldi, ja taroteko kartak botatzen. Vale. Bai. Nik esan behar dut ez dudala hobetu. Osea, tipo, ez dut barneratu gauza asko, osea, Ja. beti erabiltzen dut liburuxka. Vale. Ni junaiz uste dut hobetzen. Denborakin, pixkat. Eukinun behin reto bat renterian ez dena jaialdia egin zen, eta postutxoa jarri genitun gauean, zegoen likore batzuk zoden tartean, eban. Bai. Granada, Eta postu zegoen bat tartean. zen tarota, otanien 40 pertsonari jarraian. ostra. Super mozkorra, hola. Bueno, eta gero egin genuen, hau badakizue, Zer? egin genuen... Ah, bai! Joe, a ver, Hau ez dugu a ver, ez dugu kontatu. kontatu. Egin genuen Glory Hall bat, Baina tarotakin. de tarot. A ber, Ba, zesartzen zen, da, nola zen hori. eskuak ateatzen zen ituzten anonimokio. Baua, ja, kontatu dezakegu. Bai, bai, A bai. ber, lehenengo, Kontatu, esplikatuko dugu favorez. zer Glory Hall bat, lehenengo. Ze, hau, Kontu, bueno, igual gure entzulek badakite. Glory Hall bat. Vale, Glory Hola gauza maravilloso hori. Zulo badago, zerbait ateratzen da normalean sexuala. Eta- Normalean zakil bat, Normalean Bueno, zakil claro, bat. bueno, eta bestaldetik beste norbaitek hori da. Bai, Gauzak egiten egiten du ditu. nahi duen praktika. anonimoki. Ba, guk hartu genuen ideia hori, eta jarri genuen olako oial bat, paper bat, zuloak egin genizkion, eta xuxurlagailua jarri genituen. Oh! Orduan, atera... Kampanita bat geneukan. Kampanita bat, orduan, ez ginduzten ikusten postuan, bale? Eta etortzen zirene kampanita jo bar zuten. Kampanita jotzean ateratzen ziren gure eskuak azpit. Eta taroteko kartak ateratzen genituen. Aukeratu bar zuten bat. Eta? Eta orduan, guk geneuzkan poema batzuk, osea zen tarot poetiko bat. Ai, ama. Orduan, harreman, lotu, a ber, egin genuen superkorrika eta presakaz ematen du jende serioa garela, pero beti gaude bezperan, en plan, que no sabemos qué vamos a hacer. eta orduan, más o menos lotu genituen arkano nagusiak eta Hori palo batzuk eta hola poema batzuekin, eta orduan, pues etortzen zenean persona hori, ateratzen zu, uste genion aukeratzen. Bai, aukeratzen zuen karta bat, Karta, eta gero kartaren arabera guk errezitatzen genion poema bat belarrira. Eskatzen genion mesez belarria Ze jartzeko, guai. eta Glory Holetik poema bat, tarotakin. Osea, Bai. Eta nola ez zutenekin jarraitu. ja. Ez que esan genuen, Esan egin genuen, behar dugu baina ez dugu gehiago. hitzak ematen. Ja, eta Ja, ez egu suertatu aukera baino jarraitu behar dugu. Eske gure fantasia da burdel artistiko bat sortzea. Bai, Eta orduan geletako bat izango da Glory Hall, baina benetakoa segun horretan gero jendea asomatzen zen atzetik en plan. Ja. Eskerrik asko eta en plan. Ez. baina oso guai. Bai, hori oso egin behar guai. dugu. Bai, itxura oso zona dauka. Ja, ni Bai, oso. pixkat motivatu inez esan. Ba, elkarrekin ingo dugu. Osa, Bai, guazenita zuzeneko bat, egun batian onena, eta guazen hau montatzea lehenengo sarretan, jendia ¿Por tortzen qué denen no? nian. Hemen, portu etxen. Ui, ze baz? Proposamen gehiago datoz, naiz irratira, ez dakit. Inezakegu lokutorio Glory Hall. Lokutorio Glory Hall, eske ja guaz, como ez, gauza gehitzen. Bukatuko duten braldi hau ez dakit zer egiten. Osea, en plan, bueno, edo zer gauzatik oso prest. Bai. Orduan dakazue harreman oso estua tarotarekin, eta oso guai. Vale, eske, karo, igual kontako dugu, eske, igual gero bukaren kontako dugu, baina noen kontako dugu. Karo, guk ez dautu genizuen irautza txikiena kanpadan izarran. Bai. Eta ninekan zuekin, como, ez dautu nahitu ze asko molatzen dira roi horrek, en plan, pues, poesia eta emaralekin lotzea eta guzti hori. Eta enagan ilusioa eta azten jaten, eta ze ondo tal, eta repente tarotaren afun. Izan bilatu ginen, eta hasi behar duten irratxo bat tarotan inguruan. Gaude pixka susceptibles de que la gente, pues, arrera ona ez eukitzea, domintzat ibiltzea, como, zerate bitakoa, rollo mistika batzuk, siniskerietan ibiltzen zate, eta esko gu, jo, ba ez, baina, ostra, sinisten dugu intentu duen eta bar. Eta de repente zuek kaina maten tarotari, en plan de, amets, no puede ser, pero míralas, bia ziren esaten. Entzun amets, en plan de, no, o sea, esto... Nola usartzen dira. Pero, que vamos, ez. Eta en plan de, joe, o sea, ze interesantea, kaina usartzea, eta kaina usartzen duen jendea, hau da, pentsatzen duen esteptika zinetela, etortzea tarotaren inguruko zeara. Saio batera, eta esaten, bueno, a ver, konta guztu ez zadikan ez ez sinisten. Pero total, sinisten bani motzen, pues ya, txika, pues ya está. Esaten dugu hori, botatzen digutela igual tarot joku bat, ez bazaigu gustatzen aldatzeko kartak, mesedez. Eta bakarrik hartzen dugu balio zaizkigun gauzak. Bai. Bai. Ez que hori baita ere Suena. Claro, eso Ja. Ja, hanezuk beti esatezu eta egia da dela. Tarota da aitzaki bat, guri buruz hitz egiteko, eta batzuoi kostatzen Bai. zaie gehiago, eta beste batzuei gutxiago. Eta batzut, bai, barkatu mozu. Esan behar nun ez lasai, esan behar nun, eta
kostatzen den momentu horietan, eske kriston aitzakia dira. Bai. Da, hartzea espazio bat, kontemplaziorako, eta momentu bat horri buruz hitz egiteko. Bai, eta askotan dela gehiago reakzioa, osea, ez da inbeste mezua, asmatu dizun edo ez dizun asmatu edo, ez dakiz, batzutan da, nola reakzionatze duzun mezu horren aurrean, osea, batzutan da, como, ostra, esan dit eta inkomodatu nau, zergatik inkomodatu nau, ez? Ez da inbeste ea egia den, agertuko dela bihar loteria irabaziko etela edo, ez? Eta niri behin gertatutzean anekdota bat, koarria madaukat bat, oso esteptika dena, eta beni nintzen denei botatzen, eta bera, nerien azu botako, ez dakiz, nik ez du nahi, venga, hartu karta bat, eta hartu zuen horra, eta justo marrazkia zen katu bat hola. Eta esan nun. Eski hala, eta gero, bai, zirrikitua, osea, bakoitzak erabakitzen du, karta horrek zesan nahi duen berarentzat. Bai. Netzako bai da hor zerbait oso klabe, eta ni gainean gertatu izan zait, eta uste dut horrekin engantzatu nintzela ni. Dela, ni esan nintzen jolasten, esploratzen, ez? Eta, bueno, pues, nik emango diot esan nahi ez, karta, güey. Eta, gatera oso txorrak egiten, pues, imaginatu, pues, jo que se, geratzen un lagun bat edo familiakide bat, ez? Eta, venga, gure harremana, pues, hau da nire laguna, hau naiz ni, eta gure harremana erdikoa, ezakiz zer, eta hola. Eta, patian, ja, kartak hasi ziren ez, gauzak, osea, nik ustenunatik arago ez, gauzak zehatzen. Eta, iritsi da momentuan, tira batzutan, esaten zula momentuan, eta nizula zerbait, klak, ostra! Eta zergat, osea ez? Eta, inkluso, esan naia gero topatu. Bino bapatian dao zerbait, ezakiten, oiz, visualki edo zerbait, mugitzen dizula, bian zerbait ez, plakak izango bazien bezala lurran azpian, nabitzen zula zerbait, pum! Eta igual, nei urtebetera iritsi ez, adibidez, lan hautzin un momentu batean, irakaskuntzara pasatzeko autua inulako, eta nire lanean, ateazitzen momentu batean kartan inguran, pues imagino tolako, galdera txorrada bat, ez? Pues lanean zegiro ezakizer, eta pixkatetan zitzen zen, ateazen karta bat zela, lankidetzaren karta ezakizer, eta inbertitu, en plan ez da hemen. Eta ni momentuan gaizki hartu nuen, ni guztuan hau lanean, eta ongira maten nahitzen lankidekin, eta lagunak dira, eta bino banekin hor zerbait bat zeola, eta gerora egindako zerbait, ez? Bino hor barruan barun zerbait. Eta zuekin erabat badaola puntu bat, ez dut nik bakarrik itzen bino. Da hola, niretzako super arriskutsua den dikotomia, ez? Sinistu ez sinistu. Eta hor bakarrik mugitu gaitezke. Ez? Eta sinisten baldin bazu, ja, edo engainatzen zaituzte, edo engainatzen duzu, eta ez baduzu sinisten zertako. Baina eskez, bueno, ez dakit. Eskia nik uste dut irakurketa asko egin daitezkela. Bai. Osea, adibidez, nik behin anaiari botan izkion, eta anaia psikologa da, eta esan zian. Eske hau ere momentu baten igual, terapian ere, igual ezkartekin, baina beste modu batzutan erabili daiteke sistemika, eta horrela, osea, bada modu bat, jartzeko zure aurrean argazki bat, eta zuk reakzionatzeko modu batean horrekin, ez? Osea, nik uste dut hori dela. Bai, eta bakoitzak emango dio, nahi duen esan naia, ez? Osea, batek igual espiritualagoa, beste batek jolasetik gehiago. Bai, hori da, jolasa, bai. Klabea da, bai, ez dela horren beste... Dikotomia arriskutsua eritzen zait horrengatik, ez? Baditulako oso pareta zurrunak eta hortikan arago zintzukun. Eta askotan, nik nire burua, inkluso nire buruari ez, ikusi izan diot horre erortzen. Oain igual ja gehiago rekontziliatu nahiz horrekin, bino momentu batean, eske, hau, honek ez daka logika, bakizer, eta atasko batean sartu nire buruakin ez, ezin dudalako ulertu. Ez gauza bat, beste aldera bat. Ez agazu sensazioa tarotaren inguruan badagoela baitareko mugimendu bat oso, ez? Gero ez da indar gehiago daukana, ez? Horoskopoarekin gertatzen ari den bezala. Baina baitare badagoela kristone errefuxiado, kristone kontrakotasuna, olako temekiko. Edo behintzat, igual kontrakotasuna batez ere agerikoa. Eta gero agian benetan ez badago interes puntu bat, ez? Bai. Baina... Eski esan behar nun, uste etorren atzean dagoela, jende askok ez duna nahi, edo ez duna sinisten edo atzerak ematen diona da, eski ez dut jakin nahi. Nira du lagun bat. Eski, guk sinisten dugula gutxiago horretan, tarota gustoko izan da, gustatzen etzaien nahi baino. Die beldurra, eta beldurra da, azkenean, hitz egin nahi ez izatea gauzei buruz. Eta hitz egin nahi ez izatea gauzei buruz da, zure buruari buruz, hitz egin nahi ez izatea. Hola, da, kate bat eramaten zaitun azkenean, atasko batzuetara, ez barruko atasko batzuetara. Eta nik uste badagola, eta lehen aipatu ezu yoga. Eta nik ez sekula egin, baina badagolako retxazo bat. Bueno, gauza mistikoak sartu daitezkeen
burbuja batukiko bagenu, yoga dago hor igual, tarota dago hor. Bai, dago zerbait hor, bai, ezakit, ez iritzi. Bai, ni ados nago, baina egia da, ni igual gehiago preokupatzen nagoela, como... Osea, guk kaina sartzen diogunean tarotari eta horri guztiari, eta duela beste batzuk eman izun liburu hori... Irakurri dut. Bai, irakurri dut. Bai, gustatu zait bukaerako. Ze liburu da? Astrologia libiana, Liv Stromquist, egite ditu komikiak. Vale. Eta egin du astrologiari buruzko liburu bat, eta liburuaren euneko 80 da horoskopo bakoitzaren zertatxo bat, eta gu gara biak Leo, eta orduan. Como no, zuek ere? Ni naiz ascendente Leo. Vale. Ascendente Leo, ilargia Leo. Zuzen? Ben, zer ez da ascendente bezala? Cáncer. Ni Virgo. Vale. Ni Escorpio, ascendente Capricornio eta zu? Ni naiz Piscis, eta ascendente Leo, eta ilargia Leo. Eta gilargia non dakoazu? Ez dago goratzen. Nik ezakit. Nik ez. Ai, bueno, ez ezakit. Nik Aquarion. Akuario, bale. Bueno, hau esan da... Bona, jo. Badago txiste bat, ez en plan, eres Escorpio, Ike, no, nada. Nik esan behar dut pixkat egiten detela, Beti dagola zerbait, ez jendeak pentsatzen dela en plan atzetik, como, orduan zea. Nik pixkat egiten dut, baina eske nire gurasoek ere egiten dute. Osea, nire aitak behin neuke genuen kriston diskusioa eta ez dakitzen eroseka eta esatzen dute portazor nera behan nintzenean. Eta gero etorri zitzen esan zian barkatuan eski, aztu zait Leo bati ez diozula zauritu behar Bere el orgullo. Tani, Hostia. Zureta zer da? Libra. Nire gurasak ere. Bez? Nire gurasa biek Leo. Bai. Osea, bai. Nire familian dago supila bat. Osea, Gorasua. bai, osea, bizigea sumendi batean. Ba, anek paritutako liburuan, bukaeran, gustatzitzean pila dago atal bat, eta hitz egiten du harremanetan, aregia konektatzen dezula batzuekin, beste batzuekin dakazula retxatza, hori humanoa da, ez, denei gertatzen zeu. Eta bukaeran esplikatzen du, ze elementu eraman daitezken ondo ze elementurekin eta zeintzuk ez. Baita ni ez nago ados. Ni ez dare. Zen ere bikote guztiak izan dira ura. Eta ni sua naiz. Baina hor daude, guk esaten genuen zera, interpretazioak dela. Ezin da, osea, gauza bada eguzkia eta beste gauza bada zure karta guztia. Orduan, ezin balio. Osea, que morro. Nahi dunean, ni Piscis naiz. Eta nahi dunean erekin sartezat ni oso Leo naizela nire ascendentea Leo delako. Zea, reina, osea, oso Leo zea. Orduan balio du. Bai. Karta, gero nire asoziazioak ita dituzu Piscisekin. Bueno, zego dugu. Egia, liburu horren bukaeran gero irakurketa oso interesante bat egiten duela eta hori esan nahi nun dela nola kapitalismoa bere garatzen ari dena guztia ere. Eske, Ja. Eta ea hortan zergatik momentu honetan Claro. jende asko jotzen ari den tarotera eta bar. Ez bakarri introspekziorako, ezik eta batxar balones fuera pixkatez. En plan... Jo, baina badauden barajak adibidez, kritikoak eta soziala dienak, oza, nire etortzen zait nik dakat bat, ekarriko dut urrengo saiorako. Christy C. Road, da tipa bat, aktivista bat, Nova Yorken bizi da, baina da kubatarra, eta horrek daka berresan nahi itzen ditu gaina karta askoren esan nahiak adibidez dorrea jartzen du errevoluzioa bezala, osea, nez? Nola ditugun gauzatzuk oituratu geha egitura bat, baina eske apurtu inbertu goiekin. Eta nik gaina igual ezagutu dut hortik asko ere, ez? Osea, tarot India eta barajak igual autozeatutakoak editatuta esaten da, autopublikatuak edo. Eta hortikan harrapatu dut asko. Eta badao, bai, zuek, osea, lehenozuk planteatuzun zeatikan ez, ze gertatzen den igual ez, beldurra hundiena dakan jendiakin eta hola, eta uste dut oso lotua da hola, jo, hasieran esan dugu ez, nola, deserosoa den konektatzea ez, arrazionala ez den gauzekin, eta arrazionalak ematen dizuna kontrola egitura ez, paretak eta dado bat eta itxia, eta orduan, klaro, hortik ateatzea, eta niretzako hor daukan gauzetako bada, behin entzunian bati ez adibidez, musika ikasten zunean, lezuek ikasi fisiologikoki musikak ez, ze prozesu edo ze bibilbide egiten duen ahotsak zure biriketatik hasita atera arte. Baina zu musika ikasten zunean irakasle batekin, esaten dizu etzan, eta sentitu, zure oinetatik airea sartzen dela goraino, osea, simbolikoki konexioak inberritugu batzutan, ate batzuk iriki alizateko ez, eta uste dut simbologia joku horretan edo ez, sartzen dela, jo, pues igual ulertu edo esplikatu ezin dezakegun zerbait, gaur egun, bino bada ona, ez? Eta egia da gaina, osea, pues honi egiten baldin bazu leku bat hartzeko, badirudi, pues
ez dituzula zure erabakiak arrazionaltasun horretatik hartzen, gauzak arduragabekeria zingo dituzula, edo batean gure bizitzaren etorkizuna jarriko bagenu karta batzun eskuan, ez? Eta askotan baina dator gizon ziseteroen partetik, en plan de super arrazionalak direla, eta oso ongi egiten dituzela gauzak, eta badakigu ez dituztela gauza impulsiboak egiten eta emozioak kontrolatzen dituzela oso ongi. Gora erreala, haupa atletik. Eske. Ojalá, gizon ziseteroak ikustea armaietan kartak botatzen abertze ingo duen ekipoak. Gonbidapen bat da, intzazue favorez. Bueno, izue, nekarri izue gonea tarotaz hitzeite da, baina baita nahi dugu eta zitzein Mejion Tigre, zertan da zen proiektua, zertan aritzen zate? Ba, oraintxe bertan, bueno, aspaldia seginen. Lehen hori arrazionaltasunaren kontra, gu intuizioaren alde. Eta, pues, duela urte batzuk, 2016an, intuizio batek eraginda edo, esan genuen zerbait egiteko goa daukagu. Eta ezagutu ginen, duela urte xente, literatur mundutik, eta orduan barabak genuen hortik astea, eta mundu mailako emakume poetei buruzko ikuskizun bat egin genuen. Baina oso... intenso. Gaubela bat. Ze ondo. Uniko gaubela bat. Ondo. Bai, gustora, oso ondo. Baina, ja fue. Baina ia 4 urte eman genituen horrekin, eta listo. Eta gero pixkat paroi, eta gero bizitu ginen elkarrekin. Hori da. Eta esan genuen berri zerbait. Bai, eta Mejion Tigre izena, nik uste dut zuk asmatu zenula. Amonengatik. Amonengatik hori da, gure bi amonek Mejion Tigrak egiten dituzte. Eta nahi genuen ere izen bat etzena oso serioa. Eta liberan pixkat sugerentea plan Mejion Tigre, Eta hori beka baldortu genuen, eta hasi ginen hitzesan orain egiten dugun emanaldia prestatzen. Eta guk egiten duguna bada spoken word, dela kopiatu inglesa hitz egiten duten herrialdetan batez ere egiten den molde bat da, ahoz gora esateko poesia. Eta pixkat nahi genuen poesia deselitizatu eta gerturatu jendeari eta brilli-brilla jarri begien. Eta gero gira... Oizen arrazi nagusia. Bai. Geneuzkala... batez ere. Geneuzkan gai pila bat ere, idazteko prozesuan, nola askotan, dauzkazu lehenengo gauzak buruan, eta gero bota behar dituzu, ez? Osea, hori da pixka zakit motivazioa edo, idaztekoa. Eta konversazio pila bat genezkan hor. Buruan, pendiente, eta seginenean, erabaki genuen hitzesan egin nahi genuela, batean konversazio guztiek hartu zuten forma. Eta bihurtu ziren poema. Ze guai. Eta orduan, pixka bat, Nikolas, ezakitan, ez dugu hau ni buruz hitz egin, baina nik sentitzen dut, ja ez elkarrekin bizi, maitegea baina ez elkarrekin. Eta momentu bateko konversazio askoren emaitza dela, eta orain, behin idazten dezunean, behin zanean kapaza gauzei buruz hitz egiteko, gelitzen zaizkizu pixkat iraganean, superatu dituzula bezala, kokatu zehala. Eta daka sentsazio hori orain. Orain emanaldiekin gaudela, ni gai hauekiko sentitzen naiz kokatua. Konversazio hori daude hor. Bai, ulertzen da. Ulertzen dira. Bai. Eta adibidez, hain emanaldietaz hitz egiten, nola esango zenukete dela euskal publikoa? Zein da... Nik aldizut erantzun. Nik erantzutia nahi. Ez bai. Gurekin, nik uste orokorrean, nik ere pixka sorpresa hartut zeharrera ona eukidun. Abrazkenan poesia egiten dugu. Egia da, divertigarria, farregarria dela egititugun poemetako asko farregarriak direla, baina gero, entre poema farregarri sartzen ditugu beste batzuk, super poetikoak, agian etorri diren personek ez luketenak inoiz irakurriko, ez luketenak inoiz entzungo, ez? Eta ezakit, eskiarrera super ona auki dugu jendeak. Hasieran gure sartzen direnean, lehenengo poemarekin ja jartzen dugu pixkat muda, eta jendeak ulertzen duenean farra egin dezakela eta hori, jendea orokorrean sartzen da. Bai, aurreko ikuskizunean autobiografika ditzen zen hortan, esaten genuen txalotu, baina gero poemak ziren bajona. Orduan, animatzen genitun pila, baina gero bere semanaldiak ez zuen ematen jendeak koreatzen azteko. Orduan, bigarren hontan hasi gea fuego, txalotu, jazen kode bat batzuk baina bazekiten. Eta ja lehenengo momentutik hori, farra emozioen, zakit, viaje bada bezala. Eta jendeari
gu pozik gaude, normalan poesia irakurtzen duen, edo entzuten ez duen jendeak, esan digulako gustatzen zaiola. Ja, nahi bereziki poesia zen hurbildu dela. Zuena, ustantzei pila. Egia da, adibidez, spoken worda irakurri duela idatzita, edo esan pasata, eta asko gustatu izan zait. Ez, botagonun, karo, baitare publikoa ez den da biela, hitz esana den honetan, ze, orain arte, goaz ikustera antzerki kontzertua, eta bestela hemen osoikoa den bertso saio bat, edo bestela ez, gaur egun gero ez da ezaguna doien, estandapak. Eta hau zer da, derrepente ez? Eta ostra, nabitzen dezu hor egon dela, como asiran, kulturatze prozesu bat egon dela jendearen gan, eta reakzioetan eta bar. Bai, totalmente. Bai. Eta guk ere ikasi dugula nola gidatu edo ze ez dute, publikoak ez du pauta hundirik behar, baina igual nahikoa dela hasieran esatearekin. Bai, dinamizatu pixka. Txalotu ezakezue, parregin ezakezue, no pasa nada. Hau ez da super intenso, super serio. Gustatzen zaigu ere gure buruaz farregitea eta gauza askorekin sartzen gara humoretik uste dugulako euskal kulturak hori ere behar duela. Bai. Esan behar dugu ere bai, sartzen garela poesia emanaldi intensoekin guk euki dugulako bat. Ulertzen. Eta bukaeran azpimarratu genen azkeneko poeman esaten dugu, hau ere poesia da. Ze momentu batean esan, aberrez gehangu gainetik jarriko, en plan, ez bestea da, super aspergaren, ez. Gure beste modu bat da. Poesia egiteko, eta hor bai, momentu batean, ze guk egiten duguna ere beste batzuk egin dute Euskal Herrian lehenago, adibidez. Inigo Astiz batek, edo berentzait beste izen batzuk egon daitezke, pobresiak, oinatitik. Orduan, ez ginen ez genuen junai ere hola paparratea, eta baina bukaeran hori da mezua, hau ere bada, eta entzulea ohitu behar da, edo ohitu nahi izan dugu hortara. Tari da ohitzen bai. Orain, daukagu izugarri entzutekoa, zuen sketch bat, favorez. Mesedez da, por favorez. Baina ikusi dugu ratrian papertxo bat. Jarri dugu poema. Ederki. Zuena hitza. Nahi zuenean... Hau da gure mikrofonoa. Beharrezkoa. Ekarri izu egun poema nola ez, tarota da. Eta hitza egiten du pixkat zuek hasieran aipatu dituzuen gauza guztiak. Gure notetan beti jartze ditugu notak, nola irakurri poemak, eta kasu honetan da gixajas, baino ego pila batekin. Egoa elikatzerakoaz. Baiz, azkenan tarotak ere baduka hori, en plan, háblame de mí. En plan, por favor. Vale. Tarota. Zazpikaletan, somerara doan kaleska batean. Tarot, Carmen. Ahots batek aholkuak ematen dizkit. Mai gaineko marrazkiei begira niri buruz ari da hizketan. Igarleaken hau ezagutzen. Zeren beldur zara! Galdetu dit. Eragin intuizioa! Esan dit. Ahots batek aholkuak ematen dizkit. Observazioaz mintzo da, kontemplazioaz. Eta nire barruak dio... Efimeroa da mezua, fede efimeroa dau, arketipoak, eneagramak, horoskopoak, horoskopo txinatarra, gugara, la perra y la cerda, eta zuek, horoskopo txinatarrean? Dragoia. Ardia, tío. Ardia eta dragoia. Dragoia, la dragona. Ikusten gugara, la perra, la cerda, ardia eta dragoia. Eta horoskopo zeltan oraindik ez dakigu. Baina zer dio guri buruz honek guztiak, Nortzara. Identitatearen azoka erraldoia dau. Kapitalismo berantiarreko fast food fedea. Agur, Jesusen ama. Gure aita zeruetan zerana, eskerrak beti eman jainkoari. Eta nire favoritoa. Zu itxasertzera zatoz. Eta ez dakigu zuek, baina guk badakizigu fedearen greatest hits guztiak. Baina gutxik daude, pipiak janda. Eta horregatik orain botatzen dizkizute kartaketa. Eta izarra, Ilargia emperatriza, Amandregorena, eroa, nortzara zu, emperatriza, eroa, Amandregorena, mozkorra, ez dakit mozkorrik dagoen, nortzara, karta, konpultsiboki, horregatik, next, patuaren tinderra da hau, ez dakizu zer nahi duzun, eta bila jarraitzen duzu, merezi omen duzun patu horren zain, eskatzen diozu igarrilari beste karta bat, eta beste karta bat botatzeko,
azaltzeko, patuaren ludopata bat zarazu. Eta noiz azalduko da nahi duzun patu hori. Kuak! Merezi duzun patu hori. Kuak, kuak! Nola erabiltzen du beldurra Fede efimero honek? Ze karta nahi duzu ateratzea gero? Ni puta idea. Non duzu Fedea! Begia jango dizkitigarreak. Non galduzu Fedea, neska! Joder, esku aurrean birrinduko nau. Esan nun. Nire aurrean, belaunikatuta gorantz begiratu du. Nor zara Fede gabe! Ez dira aholkuak, erreguak dira. Eta ni, taroteko maiko aulkian eserita, ez dakidalako Fedea nun bilatzen den, nun eskatzen den. Amazon, Pinterest, eta nola esango diot, erantzunen bilan entorrela. Erantzunak behar ditudala, galdera gehiago ez egiteko mesedez. Ez dakit ongi Fedea zer den. Sinistu nahi nuke baino ez dakit zertan. Errukiak lo hartu du bere begietan niri begira. Aulkitik altxa eta alde egingo dut. Bai, Fedea, noizbait, nonbait, iritsiko da. Ezta? Bueno, hau teknikari ere bai txaloka, bai, maravillosoa. Maite dakagula teknikari, normalean. Maite diarta, bidemen, gurekin batera lanean. Gauzatxo pare bat, lehenengo. Bai. Mozkorraren kartari badago, adostu dugu ja, Amandre Gorena mozkorra dara, bai. Bera da. Hemen doka petakita, ranabina. Eta bestetik, bueno, oparitxo bat ekarri dizuegu, saia bukatu aurretik. Egoitzi eskatu diot arrazkitxo bat jartzeko, oain, zentzua ulertzeko. Hemen dator ja, pixkat desberatuko dugu zergatik daukagun origami irudi bat saio bakoitzean berria eta berria, ze karta bakoitzakin ekarriko dugu origami iruditxo bat simbolizatzen pixka bat karta bakoitza. Orduan lehenengoan genuen eroa, eta eroak txakurtxo bat dauka. Osea, lehenengoan ez erogarnea markatu. Lehenengoan daukagu aztia, eta orduan aztiaren txapela, eta Harry Potteren... sombrero seleccionador. Bai, Txano hauteslea. Etxetakoak zarete. Hautetxia. Gryffindor. Zuek zein. Hufflepuff. Ravenclaw nahi. Ravenclaw. Ni Gryffindor. Bai, tia, Gryffindor. A ber, ni, eske irakurtzen naiz zuen udaran liburuak, eta izan da, como pixat, gorroto dut Harry Potter tala. Eta, Harry Potter... Harry Potter personaia. Ah, bai. Bai, ez? Eta... Bino, Hermione, Gryffindor dare, bai. Karo. Ba, eski ez dugu maite Gryffindor Harry Potterrek, así. Claro. Osea... Bai, ya está. Vale, ok. Bueno, kontua da. Amandre Gorena, kontxa zergatik, badago, baraja bat, negusten zedan asko dela Spacious Tarot, eta Amandre Gorena simbolizatzen du kontxa batekin, kontxan barruan dago ura, eta ura horretan islatzen da ez, ilargia, izarrak, ez, intuizioaren mundua, eta orduan ere, ez, kontxa horren barruan badago, ez, barruan azpian dagoena ere dago goian, nola baita esateko. Eta orduan ere, mejillon tigre datornez, mejilloia origamian oso itxusiak ditzen zen, eta erabaki dut, bieira bat egitea. Bire persona gaude. Vegano naiz. Ai, barkatu. Ez da zer gertatzen. Asko gertatzen da, de hecho. Bieratxo bizirik daudena simbolizatzen dute, ekarri dizkizuegu. Eskerrik asko. Gero labean jaten. Eskerrik asko, bai. Txirlak. Eskerrik asko, oso politak. Mi esker. Ai, que guai. Bueno, eta... Ja, amaiet aldera heltzen gabiltza, eta, saioa nahi dizugu eskatu zuek isteko abesti batekin. Utziko dizugu tartutxoa pentsatzen bali mazue, eta baitartean esango dizugu berriz ere, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Izan da placer handi bat zuek ezagutzea eta zuek bertara etortzea. Jakin, daukazuela privilegio handia dela alderantzezeko lehen gonbidatuak izan zatela. Eta gaina, ireki dezute gonbidatuen atala por todo lo alto. Osea, esango dugu por todo lo alto. Osea, benetan, bihotzez. Eta nik ez zer esateko. Ez, dena santzen. Bai, muchas gracias, eskerrik asko, eta guzer. Ez da bestina ez jartzea. Aukeratu eta zergatik, claro. Vale. Kostatu zaigu dauzkagu asko musikarekin asko konektatzen dugu. Baina azkenean aukeratu dugu.
aukeratu dugu kanta bat ez daukana lasaitasunetik. Baina izan daiteke Amandre Gorena, Da bastante Amandre Gorena. bere egun jebietan. Hori da, Txupito hori da. batzuk Hori da, hartuta gero. Efectivamente. Vale, deitzen da Mujer Malvada. Buah. Eta hau entzuten genuen, bueno, entzun izan dugu askotan, Bai. eta rantxerak maite ditugu. Bai. A tope, bai, Bai. nik ere bai. Eta mezua, pues graziosoa. Graciosa, bai, ya está. Ya está. hori. Nik uste dut dela transizio egokia, urrengo kartarako dela emperatriza. Ah. Osea, da superpentsatua. Amandrearen eta bestearen Vale. Arteko Ados. zubia. Bai, Ez? bai, super, bai. Horrela asko zobeto geratzen zaigu. Osea, Jo. etzen horregatik, pero... Hau, ez Ez da zalpenik bai. eman bihar. Bai, Bakizu ez? kanta bat jartzea izatenean eta nahi gabe zure sorbat lasten da mugitzen. Hori da, hori sorrara Hori da. Ba, kantanik nitxiko dugu, Bai. orduan, gaurko tala. Hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko Eta- berriro ere. Eta horren arte. Bai, zoi. Aio. Aio. Me cansé de ser ilusa y vivir de las promesas. Aquella quien se usa en una segunda mesa. Me cansé de las mentiras, de todo ya me cansé. Lo malo pa' la basura, desde hoy yo seré una mujer malvada que rompa corazones con los hombres, desalmada y no viva de ilusiones, pero bien malvada, una mujer de acero que no coma de nada, porque no hay hombre bueno. ¡Rompe la Sara! Ay. Quien me busque, yo lo uso y que se vuelva por donde vino. Las mujeres de verdad labran su propio destino. Me cansé de las mentiras, de todo ya me cansé. Lo malo pa' la basura, desde hoy yo seré una mujer malvada que rompa corazones con los hombres, desalmada y no viva de ilusiones, pero bien malvada, una mujer de acero que no coma de nada, porque no hay hombre bueno y no me enamoro. Ay. Una mujer malvada que rompa corazones con los hombres, desalmada y no viva de ilusiones, pero bien malvada, una mujer de acero que no coma de nada, porque no hay hombre bueno que no coma de nada, porque no hay hombre bueno.